Testiguak behar ditugu, Chester. Horrela topatzen zuen hiltzailea Amaia Espeldoi detektibeak. Bizilagunen batek zerbait ikusiko zuen. Ez, Larraino aurkeztu ezer ikusi. Eta zerraila etzegoen puskatua. Arrastoi segik aurkitu beharko dugu erantzulea, Goenkaleko Nekanek bezala. Jantzi betaurreko eta eskularruak, eta kontuz ikutu eta zapaltzen duzunarekin. Opa, zer tokatzen da garbiketa? Neri lotxe maten ziren esateak, eh? Baina lokalak bazokan pixka bat garbitzeko premia. Taper batean, esli pixka bat usten egon naiz, sofa azpian katutxo bat ikusi nuela pentsatzen nuelako, eta atzo konturatu nintzen hauts bilo handi bat zela. Carmele, ez zara konturatzen? Baten basartu da gaur gauean, hemen. Lapurtu egin digute. Bai zera? Da, norri zan da, zer eraman dute? Ba, horrein digan ziur ez dakigu. Baina begira mendiko bota horiek, ez dia zureak, ez da? Eta atrila, txostena falta da. Argi dagoena da, lokal ez dago lagukatz utzi genuen bezala. Ez. Ez dago guk utzi genuen bezala. Baina nor izan zen atzo lokaletik irteten azkena? Ei, Carmele? Nor izan zen denak alde ginen honen hemen bakar-bakarrik jo egiten gelditu zena? Taitxi! Taitxi altzen nuen atzera! Noski baietz eta ondo itxi gainera. Eta mobila barruan utzi nuen. Eta giltzik ez daukadanez, ze txomini bai, txomini eman. Berri zara mobilarekin etorri zara? Bai, baino lasai, bi buelta belbal paperean, mikro guinera, eta 80 gradutan, minutu tardi. Zuri bai falta zaizula minutu tardiko egosaldia, neska. Badakit zer gertatu den hemen. Berreskuratu beharrekoa Zaziak bat falazia Zortziak bat gure egia Erri honka Ez da Urkijoren zorroztasuna behar hemen zer gertatu den jakiteko. Argi dago! Txominena da errua. Banekien etzela fidatzekoa. Musikaria, zer espero zenuten ba. Denak berdinak dira. Beti estenatoki oberenaren atzetik. Ikusi nola utzi zuen botata isiar orejak maixa euskara okean protagonismo pixka bat eskaini ziotenean. Anbotokoek eskaintzaren bat egin diote eta bere alakoan saldu gaitu. Banuen susmoa bai, eta diskoak bai estatu dit. Anari kanguroak, 16 kopia besterik ez ziren atera. Batek txominena behar du izan derrigor. Berak irekizion atea atzo gauean Anbotoko bati, eta sartzean zedea erori zitzaion. Anbotokoak beti soinean dituzten mendiko botak kendu zituen, ez soinurik egiteko, eta txominek lagunduta aritu ziren biak gure estrategiaren inguruko informazioen bila. Kanpoko zarataren batek izutuko zituen eta horregatik alde egin zuten korrika. Botak hemen utzita. Jode, txomin. Egia esan zentzua dauka. Aitortzen dut ez nituela zure susmoak ulertzen. Baina orain txeberetan borratuko ditut Spotifytik txun-txun traidoren abesti guztiak. Itxaron. Orain txebertan ikusi dut Twitterren atzo eman zuela txun-txun brigadek kontzertu bat gazte ezenan. Bai. Eta zurinei dalgo telonero! Baina, atzo gauean esan duzu? Bai! Eta ni nire terrazan tiesto batetik bestera piperrak aldatzen. Jakob Errekondok esaten duelako hilberan egin behar dela, joder. Orduan ezin izan da, txomin izan. Elementalak, guatxon. Gazta bezala. Nik esango dizuet zer gertatu zen. Oso argi dago. Hiru damatxokoak egon dira hemen. Aberastu aurretik, hau zen euren lokala. Eta gorde eta zeukaten giltzaren kopia erabilita sartu dira. Ez haiek bakarrik. Gonbidatu bat ekarri dute, gure bazka grabatu nahi zutelako. Begiratu zutabetara, hortxe dago erantzuna. Katxalintxo minerren kartela falta da. Bertsolaritza sozial eraldatzaileari buruzko elkarrizketa egingo zioten. Mai bueltan lasai bazkaldu eta elkarrizketa egin diote. Gero sartu zaie bazkalosteko bajoia eta sofan eseri dira lasai. Eta Katxalintxok Anariren diskoa jarri du, berak ere lortu zuen kanguruaken kopia bat. Eta diotenez, amatasunaren aurka sortu zuen azkena ere badauka. Zure aurrekoari pañalak. Oinetakoak kendu dituzte. Eta despistatu hutsak direnez, Unai Gaztelumendiri mendiko botak aztu zaizkio. Bueno, falta zitzaiguna. Diruzale horiek gure lokalean, bai. Eta txostena zer eraman dute, inspiratzeko? Agian, bai. Aspaldian ez dutela fundamentuzko zer egiten. Eta zer egiten du hor piragua batek. Eta hor aizkolari batek.
Baina hau zer da? Bilduko ekitaldi bat? Itxaron, honek azalpen bat eduki behar du. Segundo bat. Badakit! Izugarri argi dago orain. Pablo Berastegi egonda hemen, Donostia 2016ko zuzendaria. Eusko Jaurlaritzaren inteligentzia zerbitzuek ireki dioteatea. Jaso dituen kritika guztiekin babeslekua izan dezan. Inaugurazio ekitaldiko desastretik 6 hilabete pasa ditu piragua batekin zubi azpian eskutatuta. Eta piraguaz gain, inaugurazio ekitaldiko aizkolaria ere ekarri du berarekin. Diskoa lapurtu egingo zuen. Anarik Stop War jaialdian jotzeari uko egin ziola jakitean. Maia mazkaldu du lasai, eta Katia Lintxoren kartelarekin kareta bat egin du, kalean ezagutu ez dezaten. Txostena berriz, Xabi Paiari euskarako klaseetan zenbat aurreratu duen erakusteko hartu du. Eta mendiko botak biztan da, aizkolariarenak dira. Zer, zentzua dauka ez da? Bai, Carmele. Amai Espeldoi eta Goenkaleko Nekanek batera ere, ez lukete hipotesi borobilagoa osatuko. Oila eta putie! Jarduiok behorrai! Harritutan aukazu, Carmele. Aspaldian esan duzun gauza zentzuzkoena da. Bakarra agian. Mi esker, Larra. Ez da estika kontua zen. Eta? Jarriko diogu salaketa. Hombre, hori gutxienez. Edo bestela, mehatxatu dezakegu eta diru laguntza dut eskatu, guk bera ez salatzeagatik, eta, bueno, ezken nik horrela lortu noen Eibarren Erasmusa egiteko dirua. Ez gaire zen prezipitatu lagunok. Oraingoz ez dugu ezer egingo. Ideia onak dira guztiak, baina ziur aurreikusi dituela. Izan gaitezen bera baino azkarragoak. Joka dezagun ezertaz enteratu ezpagina bezala. Eta gutxien espero duenean, zaz! Merezi duena emango diogu. Hori da hori hitz egitea, Chester! Hegemonia. Hegemonia. Praktika zentrifuga. Batzorde iraunkorra. Oh, errepikatu. Batzorde iraunkorra. Abagune historikoa. Baldintza objektiboa. Alduntzea. Alde bakartasuna. Emenda kiña. Black power. Oh. Rioxa power. Oh. Wine power. Oh. Arma. Tiro.